Goizeko 9:17, EH Bilduk eta EH Baik lehen aldiz modu koordinatuan burutuko dituzte jardunaldi munizipalistak larunbat honetan bertan. Jardunaldi hauetaz hitz egiteko gurekin daude Onintze Oleaga, EH Bilduko udalgintza arduraduna, eta Xabi Tikoipe, EH Baiko instituzio arduraduna. Egun on. Egun on. Bai. Bueno, udalgintza modu koordinatuan sustatu nahi duzue. Nola egiten da hori? Ez da lan erreza, egia esan, baditugulako errealitate desberdinak, baina bai bagara bi mugimendu, bi indar politiko, akordio estrategikoa daukaguna, eta batez ere badaukaguna helburu bakar bat, eta da Euskal Herria aske eta berdinzaleago bat eraikitzea. Eta hortik haratago ere, bagara bi mugimendu badituena tradizio munizipalista oso oso errotuak, ez? Eta horrek eramaten gaitu, era natural batean biok batera ibilbide bat egitera. Onitzek erranten duen bezala, hor dugu aukera maiz elkartzen gira, gero eta gehiago, nazio ikuspegi hori aintzinerat eramaten dugu, eta guk aurten daukagu hitzordu garrantzitsu bat, heldu den urtean baititugu eta herri hauteskundeak, udal hauteskundeak, beraz, ara guretzat lehen aldikoz izanen dira topaketa horiek, EH Bildurekin partekatzea edo ko-antolatzea eta haien esperientziaz, haien esperientzia baliatzea, zinez, guretzat importanta, eta hortara goaz, herri hauteskunde horiek, lehen helburu gisat hartzen ditugulako, gure hautesle eta herritarren hurbilenekoak baitira. EH Bilduren kasuan Azpeitian, EH Bairen kasuan Angelun, hor, modu koordinatua, baina egia da ere, leku banatuan egongo da aukera noizbait, koordinazioari muturrera eraman eta leku beran egiteko? Bai, nik uste dut, aukera hori, arrunt irekia dela, hor ko-antolatua dugu, baina bakotxak bere alde, bakotxak baititugu gure egutegiak, gure instituzio egutegi ezberdinak, baina hala ere badugu esperientzia partekatze bat, eta baliteke bai, ordutegi edo, data garrantzitsuen aparte topaketa horiek egitea gauzak eraikitzeko, gauzak prestakuntza moduan elgarrekin egin dezakegun. Bai. Hor, akaso EH Bai eta EH Bilduren indargunetako bat udalgintza da, hor zenbat alkate mugiaraziko dituzue? Zehazki ez ditugu zenbatu, zenbat alkate mugituko ditugun, bai gaur goizean, 421 bat kide mugituko ditugula ikusi dugu, bai alkateak, bai udal hautetsiak, zein herrietan, egunero izerdia botatzen lanean ari diren kidegoak udalgintza bera badelako hautetsi eta alkateez gain, herrietan lanean ari den, kidego guztiak egiten duen langintza bat, ez? Eta guretzako hori da benetan garrantzitsua, herriz herri badugula indarra, badugula lana, eta lan egiten duen edo lan horri aurre egiten dion, kidego oso bat, eta hori benetan guretzako altxor handi bat da. Xabi, zuen kasuan? Zenbakiak ere ez ditut, zenbat, auzapez edo, hurbilduko diren, baina, gu ehun pertsonetaz, hurbilduko gira, eta zinez, zifra handi bat, eta guretzat, helburu bikoitza, erran bezala heldu den urtean ditugu, hauteskundeak, eta beraz etorriko dira bai hautetsi direnak eta esperientzia partekatzera jinen direnak, eta bai kideak, haiek, be hautetsi bilakatzeko asmoa dutenak, beraz zinez izanen da trukaketa handia bihar goizean, hor eginen diren tailerretan, esperientzia partekatze hortan. Xabi, hain zuzen, zuen kasuan, nabarmendu duzue ezkerreko zerrenda abertzale ekologista, feminista eta euskaltzale gehiago sustatzea xede duzuela biharko jardunaldiarekin. Esan daiteke ere akaso aurre kanpainan zaudetela, nabari duzu horren girorik? Be, Gu gira hor pixka bat dinamika hori pizteko eta bai plazaratu dugu zer diren gure helburuak. Gure helburuak dira urrats berri baten egitea, hainbat herri atxikitzea eta beste batzuen ardurak hartzea. Helburu bikoitza delarik gure kasuan, herri hauteskunde horietatik elkargoko ere asanblada marraztuko dela, hori da gure iparraldeko instituzioarena, beraz, badugu helburu handia bihar egunean eta erran duzun bezala ez, hor gira dinamika pizteko, herri hauteskundeen giro bat sortzeko. Segur dena da bihar abiatuko dena gehienik hiri handiak dira hor jadanik hortan jarri direnak eta prestatzen ari direnak. Bigarren urrats bat egin beharko da iparraldeko barnekaldean, nun herri ttipiak ez dira oino hortan sartuak, jakinez ara gure kasuan ere ez girela zerrenda horiek ez direla alderdi politikoetako zerrenda batzuk, baina zerrenda zabalak gehienetan, eta hortarako ere plazaratu ditugu gure lehenezko puntuak, ez? Onintze zuen kasuan aipagaiak badira etxebizitza, trantsizio ekosoziala, zainketak eta gobernantza eredua. Zer esango zenuke behar edo eta interes edo kezka hauetaz? Bai, gu egia esan bagatoz kongresu bat egitetik, hirugarren kongresua hain zuzen, non nazio auzia erdigunean jarri dugun, ez? Eta bai iruditzen zitzaigun momentu berezia zela hau, kongresuaren biharamunean egiten dugun konferentzia municipalista delako, eta beraz horretan ere, kongresuan sortu den horrek, kongresuan erabaki den horrek islada izan behar zuela, hori dela eta baditugu bi gune nagusi, bate izango da nazio eraikuntza udalgintzatik eta bestea gobernantza eredua, badagoelako ere gobernantza ereduaren inguruko ebazpen bat kongresuan onartu duguna, eta horiek, hautetsi eta herrietako kidegoarekin lantzea da helburua. Eta hortik haratago ere, baditugu egunero udaletan praktikan jartzen ari garen, gaiak edo guretzako lehentasunezko ildoak direnak, batez ere herritarrentzako lehentasunezko arazo edo lehentasunezko ardura direlako, eta besteak beste, etxebizitza ikusten ari garelako larrialdi egoera honetan nolako garrantzia hartzen ari den, eta guk badugulako konpromiso bat hartua herritarrekin, badugu herritarrekin nolabaiteko kontratu bat egina, eta bada, beraien auziei, beraien ardurei, ditugun baliabide guztiekin eta egin dezakegun ahalegin guztiarekin, jakinda ere udalek badituztela beraien mugak, horiei ahalik eta irtenbide egokiena bilatzea. Etxebizitzaz gain, trantsizio ekosoziala nola ez, zaintza ere bertan presente izango da, eta euskara eta kultura, euskal kulturaren gaia ere, landuko dugu konferentzia honetan. Onintze, 2025. urteko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuetan aurreikusitakoa baino 400 milioi euro gutxiago jaso dira, oker ez banago. Udalak kezkatuak daude, heldu den urtean edo hilabetetan diru gutxiago jaso dezaketelako? Bai, batez ere udalen kezka ez da momentu honetan azaleratu da, baina bai egia da gu bagabiltzala, orain dala urteak azkenengo ekarpen legea adostu zutenetik edo onartu zutenetik ere, udalen finantziazioaren inguruan ditugun kezka horiek mahai gainean jartzen, ez? Udalak badira erakunde mailarik baxuena, EAE eta Nafarroako erakunde mailakatzean, baina ez horregatik garrantzia gutxiago duenak, are gehiago esango nuke, herritarrentzako garrantzia gehien duten, erakundeak direla, gertuen daudelako, eta gainera, lehendabizi jotzen duten atea eta lehendabizi zabaltzen zaien atea badelako udalena. 400 milioi euro gutxiago ez dira jaso direna, 700 mila gutxiago dira, badute errelato bat edo badute arrazoiketa bat foru aldundietatik eta. Eusko Jaurlaritzatik nun adierazten duten hori badela mutualistei bueltatu behar izan zaien kopuruagatik, baina ez da soilik hori, baizik eta bada egin zuten aurreikuspena 2023ko urrian ez delako egokia izan, bazen aurreikuspen oso, oso, oso baikor bat, eta gero ondoren izan dugun egoerak erakutsi du ez dela aurreikuspen hori bete, eta berriz ere momentu honetan aurkitzen gara. 2024ko urrian egin den aurreikuspena 2025eko diru bilketarako ez delako beteko, berriz ere badelako aurreikuspen bat, gehikuntza bat aurreikusten duena, diru bilketaren gehikuntza bat aurreikusten duena, eta ikusten ari gara egoera ekonomiko honek ez duela hori betetzea ahalbideratuko, eta horregatik bagaude benetan arduratuta, horrek eragiten duelako udal finantziazioan, eta azken finean hori bada zerbitzu publikoen mantenuan eragin izugarria daukan zerbait. Guk beti defendatuko dugu udalek nahikotasun finantzieroa behar dutela, eta ez soilik nahikotasuna, baizik eta egonkortasuna ere. Eta egonkortasunak esan nahi du zerbitzu publikoen sendotasun hori mantentzeko, gaitasuna eman beharko diela udalei. Xabi, EH Bairen kasuan, agendara eraman duzuen elementua bada Ipar Euskal Herriarentzako autonomia aldarrikapena, horrek udalei, herriko etxeei nola eragingo die? Guk jartzen duguna, guk jarri duguna hor, autonomia proposamenaren haratago, guk jartzen duguna biharko herriko hauteskundea da gure instituzioari urrats berri bat emateko beharra. Eta hori dugu galdeginen gure hautetsi, gure kide hauteskunde horietan sartuko diren guztiei lehen lehoan jartzea instituzio berri baten eskaera edo ahalmen gehiagoren eskaera. Aldaketa bat izan beharko dela ondoko mandatuan, eta hori guk aintzinean eramanen dugu bai herri hauteskundeetan, bai hirugarren itzuli hori aipatzen duguna, elkargoarena, eta hor gehiengo bat eraikitzeko prest garela, ez bakarrik, eta instituzio hori lortu dugun guziokin nahi dugula beste urrats bat eman, uste baitugu, eta lehen planoan agertu baita bere mugak dituela, eta askoz gehiagoren beharra dugula denok, gure burujabetza bidean. Horre, elkargoaren kudeaketan ere sortu zen Bilgaiten talde abertzalea. Nolako balantzea egiten duzue talde honetaz? Bilgaiten taldea da azken finean, gure kideak sortutako talde bat ez, eta gure kide haratago joaten den talde bat, eta heien pentsaketak egiten dituztenak elkargo mailakoak, aski teknikoak, beraz elkarlan bat daramatzagu, eta haiek egiten ditute bai heien lanak, heien komunikazioak, baina elkarlan oso bat dago hor. Hor, udalgintzaz hitz egiten dugunean eta bereziki fokua hauteskundetan jarrita, hor ez dakit, zuzenduko didazue akaso, baina beti izaten da ezberdintasun bat Hego Euskal Herriko hauteskundetan, egia da ere, hor, begiratzen zaiola asko alderdiaren markari Ipar Euskal Herrian, hautagaitza ezberdinek, ba, izendapen ezberdinak izaten dituzte. Hor, nabaritu duzue agian, halako ezberdintasunik, zuen arteko elkarlan horietan? Bai, ezinbestekoa da, ezberdintasuna hainitz daude hor, zerrendak aparte ere, hautetsien ere egoera eta antolaketa eta egutegia, zinez hainitz gauza ezberdinak dira, egutegia ezberdina dugu, amankomunean duguna dira ideiak, herritarrengandik etortzen den programa, gure ezkertiar abertzale feminismo, trantsizio ekologikoarena eta hainbat idei, amankomunean jartzen ditugunak, hori erreztasunez ibiltzen gara, eta gero ondotik, alde teknikoetan oso ezberdina da, ez? Baina, azken finean, esperientzia trukatzeaz,. Egiten gaitu bidea hobetzen edo ibilbide batzuk hartzen, egia guk ezin dugula oraindik alderdi gisa aurkeztu herri hauteskundeetan, nahiz eta behar ba hiri handietan agertuko den gehiago edo auzapez baten gibelean agertuko den gero eta gehiago. Beraz, bon, bidea luzea dugu hortara iristeko, baina uste dut ari girela eta hori dugu helburua ez, nonbait urratsez urrats ere alde teknikoak ez dugu eskurik, baina urratsez urrats hala ere gauzak aman komunean egitea eta hurbiltzea eta irudia ere egotea ber funtzionamendu, ber ara, gobernantza eredu hortan ere berdin ibiltzea. Mm Bai, egia esan, ez da erreza konparaketak egitea, sistema bera, hautaketa sistema bera ere desberdina delako, ez? Ba, adibide bat da Frantzian, Frantziar estatuak inposatzen duela bi bueltatako sistema bat, eta bueno, gero hirugarrena deitzen duguna elkargoari begirakoa, ez? Guk beste sistema elektoral baten pean jokatzen dugu eta horrek egiten gaitu jada, ba, desberdin planteatu behar izatera kontuak, baina badago desberdintasun horietaz gain, Xabik esan duen moduan, lotzen gaituzten gauza garrantzitsuagoak, eta gauza garrantzitsu horiek dira, ba, bai gure helburua herri oso bateratzea dela, eta batez ere herri oso bateratzea balore jakin batzuetan, ez? Askatasunean, justizian, berdintasunean, trantsizio ekologikoarekiko eta ingurumenarekiko babesean, eta beste, ba, balore ezkertiar eta abertzaleetan, eta horrek egiten gaitu indartsu, ez? Euskal Herriko mapa munduan horrek marrazten duelako. Onintze, gero, gaurkotasunari buruz ere elementu bat galdetzea gustatuko litzaidake, tokiko arloan esanguratsua izan bai delako egunotan ikusi dugula, Arratzua Ubarrundiako EH Bilduko zinegotziek dimisioa aurkeztu dutela, Oionen ezinbestean baiezkoa bozkatu zen, ez prebarikatzeko, udal gobernua, ez prebarikazioan ez erortzeko, eta atzoko albistea ere bada, Laudioko udalak helegitea jarri diola eolikoen proiektu bati. Jakin nahi dugu, ea zer gertatzen den proiektu hauekin hor, hautetsiak gatibu bihurtu dira? Nik uste dut, ez hautetsiak, herriak eta udalak gatibu bihurtu direla, eta ez gatibu proiektu jakin batzuengan, baizik eta gatibu dira ardura duten erakundeek orain artean ez dutelako arduraz jokatu. Euskal Herria Bildu badabil esaten, uste dut, 2015etik, EAEko legebiltzarrean horrela onartu zenetik, badela garaia, berriztagarriak ordenatu, edo berriztagarrien proiektuak ordenatu behar izateko. Eta ez da soilik berriztagarrien proiektuak ordenatu behar direla, herri honetan trantsizio ekosoziala da bera ordenatu behar dena. Eta ardura duten udalak horretan, osea, ardura duten erakundeak horretan ez dira udalak, ardura nagusiak dituzte erakunde nagusiek, eta ez dute jardun. Esaten ari gara azken urteetan ere, berandu gabiltza. Eta berandu gabiltza ordenatu behar delako, badaudelako beste agente batzuk, publikoak ez diren beste agente batzuk ere honetan, ba, jokatzen dutelako, eta orduan, ba, bakoitzak bere bidea egiten duen horretan, enpresek proiektu horiek, aurrera eramatea dute helburu gisa, eta horretan ari dira. Eta nola Jaurlaritzak ez duen bere erantzukizuna bete eta ez duen ardura jokatu, berriztagarrien proiektuak ordenatzeko orduan, horiek tramitatzen hasi dira, eta badago tramite jakin bat udaletan egin behar dena, eta udaletan egin behar den tramite jakin horrek oso teknikoa da, eta ez dauka gaitasunik ez proiektuak aurrera eramateko, ez proiektuak eragozteko. Eta horrek sortzen du nolabaiteko batetik ezjakintasuna herritarrengan, ez dakitelako, ba, normala den moduan, udalek ze gaitasun duten, zein eskumen duten eta zein eskumen ez duten, eta bestetik, ba, sortzen du ezinegon handia. Ezinegon handia badirelako erabakiak herritarren eskuetatik kanpo daudenak, eta ez daukatenak ia eragiteko gaitasunek. Eta bukatzeko galdetu beharra dizuet, datu bati gaurko honetan albistea da, Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat, familien 30%ak hilabete amaierara heltzea kostatzen zaiola, zabaldu genezake seguru aski hau Euskal Herri mailan, eta jakin nahi dugu hor udalgintza 0 kilometroko politikagintza izaten dena, herritarrak bere atarian topatzen duena, egoera honi nola egiten zaio aurre? Ez da erraza. Lehen esan dudan moduan, udalak badirelako, maila interinstituzionalean baliabide gutxien dituztenak, baina era berean, herritarrengandik gertuen daudenak, era berean nik esango nuke ardura oso handiarekin jokatzen duten erakundeak direla, eta herritarrek horregatik, lehenengo ukitzen duten atea dela udalarena. Uste dut horrek erakusten duela, lehen aipatu dudan moduan, zein garrantzia duen zerbitzu publiko sendoak izatea, horretarako behar besteko, diru sarrera publikoak egonkorrak eta nahikoak izatea, eta horrek eraman beharko gintuzke, beste maila bateko hausnarketetara, erreforma fiskala edo berrikuspen fiskalaren eztabaidan planteatu izan dugun bezala. Nik esango nuke, udal guztiak ahaleginak eta bi egiten ari direla horrelako, egoerei erantzuteko, herritar guztiek, edo guztiok ikusten dugulako, nola egoera ekonomikoa aldatzen ari den munduaren aldaketa azkartasun honetan, eta horretan ere badagokigula erantzukizunez eta arduraz jokatzea, eta besteak beste, horregatik guk ere gure lehentasunen artean, inklusioa, inbertsio soziala, gizarte politikak, mahai gainean jartzen ditugu, uste dugulako, momentu honetan, momentu honek hori eskatzen duela. Eta ber heinean erranen dut, ahalmen guti ditugula ere iparraldean herri mailan, baita elkargo mailan, nahiz eta ahalmen batzuk eskuratu diren, sozial arloan eta zerbitzu publiko arloetan, ez dira lortuak. Beraz, nik erran nezake hori bi epeetan, ez, epe laburrean, autu hoberena girela jendeetaz, hurbilenik aritzeko eta heien, hara hilabete bukaeretako, arazoak, hurbilenetik konpontzeko eta erantzuteko, eta epe luzerakoan, erran dutana, ez, elkargo mailan ere ahalmen gehienik eskuratu behar ditugula, eta hori, gurekin kondatu beharko dela ezkertiar, alderdi gisa eta sozial arloan, herritarrekin, landuko dugun, gaia baita. Guzti hauekin gelditzen gera, Onintze Oleaga eta Xabi Tikoipe, EH Bildu eta EH Baiko kideak, eskerrik asko goiz honetan gurean izateagatik. Mila esker zuri. Eskerrik asko.